Ibarluzea naiz, Euskal Literatura Itzuliaren egiturak eta islak, 1975-2015 liburuaren egilea. Irakasle ikertzailea naiz letren fakultatean, itzulpengintzaren eta literaturaren arloetan, eta arlo bi horiek uztartzen ditu liburu honek. Bordioren soziologia aplikatzen badugu, Euskal Literatura Itzulia ez da bakarrik euskarara itzulitako testuen bilduma bat. Euskarara, euskaratik, euskara bitarteko dela egiten den itzulpena barne hartzen duen eremu bat da. Eremu batean parte hartzen dute erakundeek, eragileek, askotarikoek, administrazio, hezkuntza, itzultzaileek eurek, egileek, literaturregileek, publikoak, entzuleak, gizarteak oro har. Beraz, Euskal Literatura Itzulia ez da hizkuntza batetik bestera egiten den jarduera bat bakarrik, gizarte eremu bat da. Gizarte eremu horretan balio simboliko, kultural eta ekonomikoak daude, eta eragile guztiek beren jarrera, ikusmolde, pentsamoldeak dituzte. Liburu honetan, hain zuzen ere, egitura horiek deskribatzen dira 4 etapa ezberdinetan, eta aztertzen da Euskal Literatura Itzuliaren egitura horiek zer nolako eragina izan duten Euskal literaturaren historiografiaren sorkuntzan, eta aztertzen da baita ere zer nolako isla izan duten egitura horiek fikzioan. Fikzioak laguntzen digu errealitatea ulertzen, eta labur-labur liburu honetan kontatzen da, Sarrion Handiaren ipuinetan itzultzaileak asmatuak baldin baziren, edo Atzagaren ipuinetan atzerrian kokatzen bagenituen garai batean itzultzaileak, gaur egun Zalduaren eta Kanoren ipuinetan idazle itzultzailearen rolak nola trukatu egiten diren, eta kasurako Zaizar Bitoriarenean emakume itzultzaile aldundu eta indartsuak ditugun. Beraz, gutxi asko hori da Euskal Literatura Itzuli garaikidearen bilakabidea, eta horixe kontatzen da liburu honetan.